famosos. Kaixo lagunok, gaur bideo berria dakartzuegu, famatoen argazkiak imitatzeaz doa. Bai, eta argazki batzuk hartu dituguz, eta argazki horiek imitatu behar ditugu. Orain erakutsiko dizuegu. Gure lehenengo argazkia Dulceirarena da. Bai, Dulceira jedetekin dago, eta duela hilabete bat igo zuen. Eta orain ipiniko dizuegu hemen argazkia. Bigarren argazkia ere Dulceirarena da. Coachella festivalean da eta Paula Gonurekin agertzen da. Eta orain ipiniko dizuegu ere. Gure hurrengo argazkia Aitana Okañarena da. Bai, Aitana Amaiarekin agertzen da argazkian eta biak besakaturik daude. Hurrengo argazkia ere Dulceirarena da. Maria Pomborekin agertzen da ere Coachella festivalean. Eta gure azkenengo argazkia Dulceirarena da ere. Bai. Lau pertsona agertzen dira. Eta lau pertsona agertzen direnez Pauna egingo du gurekin argazkia. Da kolaborazio bat. Eta horren ikusko duzu. Bueno, hau izan da guztia gaurko. Bai, ez dira oso ondo atera, baina saiatu gara. Eta hurrengo asteartean... Ai, Dios, que bicho!